Jarraitzen dugu orain likidazioarekin. Udalak 2024 ekitaldirako 42.577.000 euroko aurrekontua onartu zuen, aurreko ekitaldirako. Ondoren, hainbat aldaketa egin ziren, bai alde batetik jasotako diru laguntza berriak, erremanentetatik egindako kreditu aldaketak eta bar, eta orduan guztira, 2024 urtean, 59.641.000 euroko aurrekontua izan dugu. Guztirako aurrekontu horretatik, 75,54 ejekutatu da, hau da, 45.000 euro ejekutatu dira, eta ejekutatu gabe gelditu dana aztertu egin dugu, hau da, 2024an etzana ejekutatu, begiratu dugu zer ejekutatu daiteken aurten, 2025an, eta orduan horietatik 8.854.000 euro pasatu egin doguz 2025eko aurrekontura. Hor gelditzen ziren, adibidez, Aramotz berritu, 3.000 euro oraindik diru laguntzetan eta eman beharrekoak, eta horrek pasatzen dira 2024tik 2025eko aurrekontura. San Inazioko jolasgunea estaltzeko aurrekontua bai, 350.000 euro, horiek 2025an egingo direnez, pasatu egin dugu zuzenean aurtengo ekitaldiko aurrekontura. Dagoz bai, instalakuntza fotovoltaikoetarako 300.000 euro, ez direla guztiz ejekutatu, orain ejekutatuko direnak, Uribarri egoitzako teilatua, hortuludikoak, horrelako hainbat gauza, ez duena emon denbora edo guztiz gauzatzeko edo nadalakoan 2024an, eta orduan horrek pasatu egiten dira zuzenean 2025 ekitaldira. Eta hori guztia gero ez dana pasatu 2025era erremanentera joaten da. Orduan, zenbat diru gelditzen jaku guztira erremanentetan, 10.920.000 eta 300 euro. Hori da Durangoko udalak nolabaiteko aurreztuta daukan dirua. Eta orain, erremanente hori erabili ahal izateko kreditu aldaketak prestatzen ari gara, maiatzean zehar onartuko doguz kreditu aldaketa horiek, badakizue batzuk plenotik onartzen direla, beste batzuk dekretu bidez direla, bide desberdinak dira, bata laburragoa bestea baina horiek maiatzean gauzatuko doguz, eta horrek aurtengo aurrekontura gehituko doguz. Zer egingo dugu horrekin? Hainbat inbertsio, adibide bat jartzeko, bide berdearen bigarren fasea, kapitanena, edo Tabirako pizinetako aldagelak. Baina horren guztiaren zehaztasunak maiatzean zehar emango deutzu aguz, ze kreditu aldaketa horiek prestatzen ari gara orain.